azkenen hau gertatzen da migrazioa, azkena migrazio ekonomikoa badelako. Zona migrazioak ulertzeko ikusi behar dugu orokorrean oinarrizko ideia bada munduan desberdintasun sozial oso handiak daude lurralde kontinente eta estatuen artean, orduan badago jendea berain jatorrizko herrialdetan bizitza proiektu bat garatzeko oinarrizko elementurik ez dituena, ez? Orduan horregatik hori gertatzen denean, pues jendean joaten da, bere bizitza proiektua beste toki batean garatzera, ez? Migrazio mota ezberdina daude, pues, bueno, etortzen denean jendea gehien bat migratzaile ekonomikoak dira, oda, arrazoi ekonomikoen gatik alde egiten dute, baina gaur egun, ez? Eta azken urteetan, pues, bueno, refusiatuen migratzaileak refusiatuak ditugu baita ere, kasu honen gatik, pues, guda, arazo, gatazka armatuak eta bar sortutako migrazioak dira, eta gero baita ere ditugu migrazioa, pues agian arrazoi ekonomiko bat edo ez daukatena, baizik eta bueno, bizitza proiektu bat ez, hau da, beharrik ez daukat alde egiteko edo beste toki batera bizitzara joateko, baina joaten naiz, pues lan bat daukadalako, ikastera noalako eta bar. Gurean daukagun migrazio atzerritar, hau da, estatu kanpotik datorren migrazioa da, migrazio ekonomiko bat, eta orduan, ekonomia hobera doanean horrek egiten du gure lan merkatuak behar du jendea eta horrek deitu egiten ditu migratzaileak eta ekonomia txarto doanean migrazioa bere egiten du. Migrazioa bere egiten duela ez du esan nahi hemen dauden etorkinak beraien herrietara bueltatzen direnik, ez? Baizik eta migratzaile gehiago ez direla etortzen, baina normalean bertan daudenak gelditu egiten dira, ez dira bueltatzen baren herrialdetara. Ba, lehenik eta behin, krisi hau erabat berria da, ez? Krisi erabat berria da, lehenik eta behin krisi oso globala delako, eta sortu duelako migrazioa erabat baldintzatzen duen elementu bat, eta mugikortasunaren limitazioa. Orduan, zer gertatuko da, lehenik eta behin migrazio fluxuak segurazki gelditu egingo direla, jendea ezin delako mugitu. Jende ezin delako mugitu, hori da elementu nagusia. Zer gertatuko da honen ostean, ja, mugikortasuna irekitzen denean? Ba, bueno, oso krisi ekonomiko sakon baten atarian gaude, bueno, ja, bagaude, ez, baina oso sakona izango da, eta orduan ikasi dezakegu, aurreko krisian gertatutakoarekin ikasi egin dezakegu, eta pizkatxo eta agian gauzatxuk aurrikusi itzazkegu. Nire hipotesi nagusia da, hemen dauden etorkinak hemen gelditu egingo direla, oda, ez direla bueltatuko. Eta kanpotik etorriko den populazioaren kopurua, oda, estatu kanpotik etorriko den populazioaren kopurua berantz egingo duela krisia dagoen bitartean. Eta agian gertatu daitekeena, eta aurreko krisia bai gertatu zen Euskal Herria mailan izan zen beste estatuko, beste erkidego batzuetan bizi izan etorkin batzuk agian etorriko direla ona. Normalean, ba, enbeko egitura ekonomiko produktiboa, oso kakotzen artean hobeagoa delako, langabezia tasa txikiago bat dagoelako, eta orduan, pues bueno, batzukona etorriko dira, ez? Baina orokorrean gertatuko dena izango da, orain fluxuak geldirik daude. Gero, krisi ekonomikoarekin fluxuak geldi edo oso gitxi hasiko dira edo belantz egingo dute, segurazki. Baina ahaztu ezagun ideia hori, bueno, orain beraien herrialdetara bueltatuko dira, hori ez da geldituko. Ja da, immigrazioa eta immigrazioa sortutako aniztasuna euskal gizartearen beste ezaugarri bat da. Hemen dagoen jendea, ona etorri den jendea asko ja euskal herritarrak dira, nahiz eta beraien erlijioa beste bat izan, beraien azalaren kolorea beste bat izan, beraien izenak oso ezberdinak izan, beraien hizkuntza beste batzuk izan, baina beraien kultura beste batzuk izan, baina hoia euskal gizartearen beste ezaugarri bada, ez? Eta orduan ez dira beraien herrialdetara bueltatuko. Ja da, baita ere, immigrazioak edo immigrazioaren fenomenoa ez delako berria, hemen dagoen jende asko ja da 20 urte dela matzelako hemen bizitzen, beraien bizitza proiektu hemen errotu egin dutelako, ez? Eta hori ikusi egin genuen aurreko krisialdian ikusi egin genuen, ba bueno, etorkin kopurua ez zela jaitsi, baizik eta ez zela hasi, baina ez zela jaitsi.
Eta aldiz, pues bueno, pues jende hemen gelditu zela, beren bizitza proiektu hemen garatzeko, eta ni uste hori gertatuko dela baita ere. Ba bueno, hori da azkenean immigrazioaren inguruan dauden zurrumurru eta beste eta gezurren beste kapitulu bat, ez? Hau da, hori komentatzen denean, horrelako ideiak martxa abian jartzen direnean, helburu oso zehatz bat dago, hau da, immigrazioa erabiltzea gaztelaniaz esaten den kabeza de turko bezala, bai, pues zerbait bueno, kasu honetan pues agian instituzioak egiten ari diren kudeaketa txar bat eskutatzeko, ez? Baina kontua da ez dela jarrera edo ohitura horiek ez dela immigrazioen kontua da, bazterketa sozialak sortzen duen egoera bat, ez? Hau da, virusaren transmisioa ekiditeko zer egin behar da? Distantziak mantendu, musukoa jarri eta garbitu, ez? Lan egoera prekario batean dagoen jendea etxe txikiagoetan bizi da. Jende gehiago bizi da etxe horietan, beraz kontaktua fisikoki handiagoa da. Lan prekarioak dituztenak ez dute telelanik egiten. Beraz kalera atera behar dute, mugitu egin behar dira, eta baita ere baliabide gutxiago dituzte. Orduan, ez da beraien ohiturak eta bar direla virusa gehiago garatzen dena, baizik eta prekarietateak sortzen dituen egoera eta baldintza sozialak kauso eta toki batzuetan virus honen edapena errestu egiten du. Orduan, prekarietate eta pobrezia eta bizi baldintza kaskarrak dira honen izan daitezke honen eragile nagusiak, ez? Eta hori pues hartzen baldin baditugu COVID-aren inzidentzia mapak segurazki hirietan, ikusiko dugu zelan korrelazio bat egon daiteke, non dago bizi baldintza txarragoa, non dago hazinamendu handiagoa, non dago jendea gehiago mugitu egin behar dena, eta hori inzidentzia handiagoa izango da, baina hori pobrezia eta prekarietateak sortzen duen beste elementu bat, baina hau ez da berria, hau da, pobrezia eta prekarietatea erlazionatuta dago osasun kaskarrago batekin? Bai, beti egon da, ez? Eta kasu honetan ere berdina da. Kontua da, bueno, pues, etorkinak erabili egiten ditugu, eskusa bezala, bai, pues, bakoitzak izan ditzazken, edo instituzio alderdi batzuk izan dezaketen inkompetentzia hori estaltzeko. Eta horrek zelako eragina dago, pues, oso eragin txarra, zetik. Pentsatu behar dugu krisi honek tentsio psikologiko handiak sortu egin dituela gure gizartean, pertsonengan. Orduan oso ni sentsazioa daukat gizartea oso sensiblea dagoela, eta ziurgabetasun horiek, ez? Ba, horrel egiten duena da, pues, gauzak ondo ez aztertzea, eta orduan horrelako berri bat ikusten duzunean, horrelako mezu bat ikusten duzunean, pues, jende batzuk oso azkar jasoko dute eta barrenatuko dute mezu hori. Beraz, honek immigrazioaren, anistasunaren kudeaketarako eta integraziorako arazo bada. Oroar pertsepzioa ona da. Oroar ikuspegitik egiten ditugun ikerketa desberdinetan ikusi dugu pertsepzioa ez dela txarra. Horrek ez du esan nahi horrelako egoera idiliko batean gaudenik, ez? Gurean badaukagu arrazakeria, gurean badaukagu diskriminazioa, eta baditugu etorkinekiko jarrera txarrak, ez? Hori existitzen da, baina oro har gizartea begiratzen diozunean ez gaude txarto. Hala ere, immigrazioarekiko jarrera hori aldatu egiten da egoera ekonomikoaren arabera. Hau da, egoera ekonomikoa txarrera joaten denean, pertsepzioa txarragoa da. Egoera ekonomikoa hobera joaten denean, pertsepzioa hobeagoa da. Horrek zer esan nahi du, pues, segurazki oso posiblea dela egoera ekonomiko txar honetan agian pertsepzioa berriro txarrera joatea. Baina azkenean hor badago kompetentzia sozialaren ideia hori, ez? Eta ba, bueno, baliabide gutxiago eta bitarteko gutxiago daudenean eta kompetentzia handiagoa denean,
Pues gizartearen zati bat egiten duena da, bueno, ona kanpotik etorri diren horiek erru handiago daukate. Baina gero gauzak ondo joaten direnean, pues badago populazioen zati handi bat hori ahaztu egin duela, ahaztu egiten duela eta berriro pertsepzioan on badagoela, da. Baukagu gu ikuspegin definitu egiten dugu, baude hiru tipologia nagusiena da euskal gizartean imigrazioarekiko toleranteak direnak, gehiengoak direnak. Gero hau da ambivalenteak, segun zein den egoera alde batera edo bestela joango dira, eta gero baude xenofobo, arrasista, intolerante edo inkluso ideologikoak gutxiengo bat direnak, eta hori berdin zaie zein izan egoera ekonomikoa. Lehen esan dudan bezala, hau da, gauza bada pertsepzio orokorrean, pertsepzio on bat egotea, eta gainera uste dut baita ere errefuxiatuen krisi guztiak sortu, hau da, kontzientzia berri bat sortu egin duela gizartea, euskal gizartean, baina gero badago, hau da, euskal gizarteak zelan bizitzen duen aniztasuna, zelan bizitzen duen aniztasunaren kudeaketa. Eta oro har jendeak, euskal gizarteak, etorri daitezela, baina papelekin. Edo hemen daudenak erregularizatu daitezela, eta orduan, hau da, euskal gizarteak nahi duena da migrazio ordenatu bat. Eta papelak izatea, eta beraien diru laguntzak, eta bueno, guztia, baina hori gakoa da. Eta hori da, pues bueno, hori gero eta gehiago indartzen ari den ideia bat. Hala ere, etorkinen kopuru handiena Euskal Herrian erregularra da. Za papelak ditu. Pues gaur egun EAEko datuak hartzen baldin baitugu, horiek dira inguruan ditudanak, 2020 urtean enpadronatuta edo enrolatuta zuten 240.000 pertsona atzerritar jatorrikoak. Hau da, populazioaren ja 10%. 2019-2020 urtean 19.000 pertsonatan igo egin zen kopuru hau. Asko. Ikusi dugu, pues bueno, 10 pertsonatik ba jatorri atzerritarrekoa dela, eta gainera ikusi dugu zelan ekonomia oso tendentzia oso argia da. Ekonomia gorantz joaten duenean igo egiten da eta jaitsi egiten denean, ekonomia txarra doanean migrazioa berantz joaten da. Eta hori datu guztiak horrela ikusten digute. Jatorria zein da, bueno, gomen daukagun perfilen nagusia da Latinoamerikarra, gendia populazioaren 150 jatorriko, Latinoamerikar jatorrikoa da. Eta hor ditugu Kolombia, da nazionalitate edo jatorri nagusia, eta gero pues, badaukagu Bolivia, badago Nicaragua, badago Venezuela, Ecuador, bai, hori dira jatorri nagusienak, eta gero Maroko. Maroko afrikar jatorria da urrengoa, eta marokoarrak dira gehiengoa, eta gero Europatik datozenak errumaniarrak. Horiek dira jatorri printzipalak. Eta ikusi egin duguna da, bai Maroko, bai fluxo afrikarrak, europearrak eta asiakoak pixkat estableak izan direla, ez du gora berandik izan, baina latinoamerikarrak bai. Latinoamerikarren fluxua oso argi ikusten da egoera ekonomikoaren eragina. Eta orduan, askunde ekonomikoa zenean pilo bat etorri ziren, krisialderekin jeitxik izan, eta orain hauek izan dira, 2006 urtetiko ona, COVID-a agertu baino lehenago, horiek izan dira gehien hasi egin direnak, nabarmen gainera. Eta gainera ikusten dugu zelan, jatorri ezberdinak agertzen diren, nahiz eta Kolombia horbeti mantendu, pos orain Honduras, Nicaragua da Zentroamerikako fluxuak dira indarrartu egin dutenak, eta gero, pos, bueno, Venezuelako kasua oso baldintzatuta dagoela herrialde horreko egoeragatik, eta baita ere, bueno, horre da diaspora, euskal diasporaren gatik. Venezuelan dagoen euskal diaspora handiagatik. Bargazki hori lan munduan egiten baldin badugu, ikusiko dugu lehenik eta behin desberdintasun handiak ematen direla jatorriaren arabera. Oro har, populazioa txerritarren langabezia tasa
Euskadin daukagun langabezia tasa baino altuagoa da, bai? Daukagun buruan daukan azken datua zen, pues hemen langabezia tasa 110 ingurukoa zen, 111 ingurukoa zen, atzerritarrena 128. 125, 28, 25, 30 batean kokatu egiten zen, baina jatorrietara joaten baldin bagara, ikusiko dugu zelan nortzuk dira laneratze handiagoa daukaten latinoamerikarrak. Eta latinoamerikarrak dira arrazoi oso nabarmen batengatik, azkenean gure lan merkatuak etorkinentzako kakotzen atzean dituzten nitxo laboral horiek dirako zerbitzuak, etxetako garbiketa, zaintzak eta abar, ez? Eta horiek egiten dituzte gehien bat emakume latinoamerikarrak. Eta horren hor badago eskaera, da hor badago lan merkatu nitxo oso handi bat, ez? Orduan latinoamerikarrak, normalen emakume latinoamerikarra gehiago zerbitzuen sektoretan joaten baldin bagara gure herri edo hirietara, nor dago fruta dendetan lan egiten? Nor dago taberna askotan zerbitzara lanak egiten? Pues ikusiko ditugu jatorri latinoamerikarrekoko pertsona. Nor dago etxeak garbitzen pertsona nagusiak zaintzen da? Pues jatorri latinoamerikarreko emakumeak. Orduan, hauek daukate laneratze asko zandiago bat, hori bai, oso egoera prekario batean. Oso egoera prekario batean, bai? Oso sektore prekarioak dira, asko kontraturi gabe lan egiten dutena, soldata oso basuak, orduan bai lan egiten dute, baina oso egoera prekario batean. Baina lan egiten dute, hori ez dugu ahaztu behar. Zergatik, joaten baldin bagara, Afrikar jatorrira ikusiko dugu, langabezia tasa dabil 130, 140-aren inguruan. Eta hor ikusten du argi eta garbi Marokokoak gehiago lan egitute, baina Sahara azpiko jatorriak, Afrika beltza ditzen den hori, doitu ezakegun hori, langabezia tasak oso altuak dira, 140, 145, eta bar, eta laneratzeko arazo handiak dituzte. Naiz eta kurioso izan da guretzako gure lan merkatuan daukagun erronka nagusia da zelan laneratu afrikar jatorriko populazioa. Zergatik, esan dudana, ze latinoamerikarak oso gora prekario batean lan egiten dute, baina gutxienez lan egiten dute. Eta hori migrazio prozesu batean garrantzitsua, oso garrantzitsua da. Honekin ez nago esaten, egokia denik, ez nago esaten hori, baina lan egiten dute. Baina zer gertatzen ari da afrikar populazioko jendearekin, ezker horienak, gainera urte asko dara matzate langabezian. Baina kurioso izan zen, zaitik kurioso izan den datu bat, krisi aurretik aztertu egin genuen Eusko Jaurlaritzak ateratzen duen EABI inkesta, jatorri atzerritarreko populazioari egiten zaion inkesta, eta horrikusi inkesta hori egin dute 2010, 2014 eta 2018. Horan, alderatzen baldin badituzu 2014 eta 2018ko datuak ikusi dugu zelan, afrikar jatorriko populazio oso altu bat lana topatu egin duen. Oraindik langabezia tasa oso altuak dituzte, oso altuak dituzte, baina nabarmen jaitsi dira. Eta non lortu dute lana? Industrian. Ze industria? Pues industria auxiliarrean, ez daude Mercedeseko fabrikan lan egiten. Segurazki, pime edo fabrika txiki batetako, edo baso gintzan, baina hor ikusi da zela gure lan merkatuan ireki egin diren esparro batzu non pertsona hauek eta gainean normalan gizonak dira laneratze espazio bat topatu duten, gainera normalean etorkinak laneratzeko arazo asko zituzten sektore batzuetan. Orduan gure lan merkatu ezagututa, gure ekonomia ezagututa ikustea afrikar jatorriko populazioa daukaten batzuk industrial sektorean sartu egin direna, netzako gehien bat kualitatiboki baina oso interesgarria da. Zeti jaz gaude bakarrik hitz egiten emakumeak, zerbitzuak edo ez, baizik eta ehun industrialean lanean hasi egin direla eta gainera laneratzeko arazo handiak zituzten jatorri batzuk. Eta gero baitugu beste jatorri batzuk, txinatarrak ez daukate langabeziarik, beraien autoenplegua eta beraien
komertzioak eta bar, eta gero ditugu Pakistaneko jendea, gehien bat baita ere zerbitzuen oso ekonomia etniko batzuetan ibili egiten direnak. Hau da, gu daukagun berezitasun bat, ez? Gu gara estatuaz duen nazio bat. Gainera txikia gara, gure kultura, oza, gure masa kritikoa oso txikia da, ez? Ez gara asko, gure kultura txikia da, eta gure hizkuntza ere, jende konparatu, alderatu egiten baldin badugu beste hizkuntza batzuekin, hizkuntza minoritario bat eta txikia da. Orduan, integrazio politika planteatzen direnean, ez da berdina zelan planteatu integrazio politikoa, etorkinen integrazioa aparkatu Espainia mailan, Espainia bezalako estatu batean, Espainia bezalako herrialde batean, edo gure herri txikian. Zeratik, azkenean, gu gure kultura mantendu behar dugu, gure hizkuntza mantendu behar dugu eta gure identitatea mantendu egin behar dugu, ez? Orduan oso garrantzitsua da, euskal hizkuntza gehien bat integrazio horren erro bat izatea. Eta guztut asko daukagu ikasteko desberdintasun guztiekin, baina asko daukagu ikasteko beste hamarkada batzuetako migrazio prozesuekin, ez? Netzako euskara oso garrantzitsua da. Euskara integraziorako bide bat da. Baina kontutan hartuta baita ere euskarak daukan egoera eta lurralde desberdintasuna eta diglosia egoera gure herrian, ez da berdina Hernani baten edo Barakaldo baten. Hori horrela da, ez? Baina zerbait oso txarra egingo genuke hemen guraso atzerritarrak edo jatorri atzerritarreko gurasoak dituzten euskal gazte horiek euskara ez balukete hitz egingo, euskara ez balukete ulertuko. Eta oso txarra izango litzateke zitu joango ginateke berriro hiru hamarkada atzerago, ez? Gero beraikin hasi beharko genuke, venga, orain zuek euskaltegira joan behar duzu, eta prozesu, jada, superatua egon beharko lukeen egoera bat, ez? Orduan oso garrantzitsua da. Baina era berean, uste dut, lehen esan duan bezala, administrazio etnokulturala euskal gizartaren beste ezaugarri bada, orduan, zer da euskaldun izatea 21. mendean? Ba hori birpintzatu egin behar da. Hau da, ja ez gaude, ez gara, inoiz ez gara izan gizarte oso homogeneo bat, baina orain askoz heterogeneoagoa gara, ez? Eta orduan uste dut euskal izate hori, euskal identitate hori, jada askoten identifikatzea hain gatazkatsua dena, anitzagoa izan beharko du, inklusiboagoa izan beharko du. Zetik, bueno, pues, euskal gizarte hori asko zanitzagoa delako, baina hizkuntza niretzako gakoa da. Ba, ni baietz uste dut, ni uste dut aurrera pausoak ematen ari direla, ikusten dugulako gutxienez eskoletan etorkin gehienak dere duan daudela matrikulatuak. Horrek esan nahi du guztiak euskara ondo hitz egin gutela eta ulertu gutela? Ez. Ez. Zeti gauza da, zuze klaseko 6 orduak euskara egiten baldin baituzu, baina gero eskolatik ateratzen zarenean, zure familiarekin denbora guztian gaztelaniaz, kalean lagunekin denbora guztiaz gaztelaniaz egiten baldin baduzu, baina gutxienez oinarrizko ezagutza bat izango dute. Begiratu ezagun 80. hamarkadan, 80. hamarkadan, 80. hamarkadan, adibidez niri zinitzen tokian, gehienak A ereduan matrikulatu egiten ziren. Ez, ni Gortzundi Institutuan nengoenean, 80. hamarkadan, 6 klase ginen urte bakoitzean, 4 A eredua eta 2 D eredua. Gaur egun hori erabat ezberdina, bai ebitu, ez? Eta hori erabat ezberdina izango da. Baina uste dut baitario euskararekin buelta batzuk eman behar dizkio diogula eta kontutan izan behar dugu integraziorako bitarteko bat izan behar duela,
Baina ere ezin du, hau da, uniztut etorkinei ezin diegula eskatu bertakok egin ez duguna. Nire zait oso, hau da, gu baukagu jende, izartaren zati oso oso handi bat, hemen bizitzen bertakoa dena, hemen jaio dena, edo ona etorri izana bizitzera, eta beren bizitza iaia guztia hemen egin duena, eta inoiz ez duela euskara ikasi. Eta orain dela 5-10 urte etorritako bati exigitu ingo digu bai ala bai, ez hau da, justu dugu euskararekin ere bai, kakotzen artean bertakoa garenak, ez gaudela gatazka asko ditugula, eta orduan etorkin hile eskatzen zaiena baita ere pizka relativizatu egin behar dela. Baita ere beraik ez dutela kulertzen, hau da, asko ez dute, jo, eskatzen diazu euskara, baina ez duzu hitz egiten. Eta horrek ere ematen du baita ere, bueno, zertarako ingun nire semeak euskara ikastea, hemen zuek hitz egiten ez baldin baduzu. Ez orduan hor, elementu asko dago, baina bilatu egin behar da, eta gainera uste gauza interesgarriak egiten direna, integraziorako bide zen behar dela. Ikusten dugulako, oso nabarmen ikusten delako, jatorri atzerritarreko pertsona batek euskara ikasten duenean milaka ate irekitzen zaizkio. Eta herri hain txikia gara, non baita ere ikusten dugunean kanpoko pertsona batek esfortzu egin duela gure hizkuntza ezagutzeko, gu baita ere gure pertsepzioa pertsona horrekiko erabat desberdina da. Ez dakitu baita ere hor hipokresia puntua dagoen, eh? Baina, begira! Eta orduan, asko ez dute, ostras, ni 40 urtetan egin ez duena, honek 5 urtetan egin du. Interesgarria.